Ongira dantzatzeko, beraz konzentratu pixka bat, otoi! Egizakti bezala, musika otoi! Begiratza! Ilkul! Arren bazainako! Sashi! Ta! Leli, cache-toi! Ori, restaurant! Allez, Alter! Ori, viens! Ganhar isso! Zer burunuak direnak egarrekin, Potipiak eman nahi dizkiete hil batera politean. Gainera, inspirazio hainiz badute aurtera hiekan dutzat. Begira, bora! Coucou, Amachi, coucou Amachi. Eusko gudaria gera, euskari askatzeko, gesturik daukago dola beran zemateko, irritzi batetzuna mendizoko geran, boazen gudari denok ikurinan atzean. Manifestaliz, Pacifiko eder bat gertatzen hani zelarik eta dena hankaz gora joan da. Eta bai, betiko terroristak etorri dira, jende lasaiari min egitera, etorri dira borrokatzera. Puchas, Thierry, terroristak sartu dira, on va pouvoir péter du master! Super! Gainera aste hontan,
Begi bakar bat baizik ez du montxilatu. Nire kontak egiten alko. Baina beharrik gure polizia fidagarria hortzela dena kuadratzeko. Parte hartzaileak! RCUJ bere bigarren familia da. Ustaritzeko, txarargako. Jolea, haizea bestain isila, hor dugu Piero Gorringo! Bestaldean, berauta pixka batekin, SNCF erretretaduna, beraz biziki maite du txu-txu egitea, errenteko goxiaza, hor dugu Bruno Somers! Eta hutz dezagun aukera bakoitzari bere kidea presentatzeko. Beraz, nik gaur aurkezten dizuet Bai, Mirker Piero. Nahi, Bruno Carriol. Uztaitzeko hau zapet. Oartzen ziste badu, ama bi zapez naizela. Eta zandiak eginit ustaritzen entzat. Ene mikroa ez bain maletxan ere. Baita, berriz, edo ez, azkar mintzat naiz. Beraz eginik, borroka hondiak eraman ditugu ustaritzen, eraman ditut, janen nuke. Euskararen ofizialtasuna lortu ginuen. Eko, gero un peu chier de... Mais bon, alere, nire biziaren parte hondi bat eman dut ustaritzenen alde, eta nire garraldera hau da orai. No presentatuko da nire ordez, ez da errez. Bekino, Ranginoen ginintzela? Oh putain, oh bide, noski Piero, zuzi da bai. Eta nortira gure aurkariak? Bai, beraz, gauan ustaritze. Nik presentatuko dizuet ustaitzeko tipori garbiena eta efikazena. Gainera lagun handia dut eta ez niz sekulan borrokatu berekin, hor duzu eriko da arti! Are, txalotu, ostia! Arratzalpan deneri, inauzue koko fiketa, eta gaurko lehen proba aurkeztuko dizu. Joko biziki erretxada. Sigisagatza! Ekipa bagoitza bere autaniko beharko da, eta bere lagunak usatu du sigisagen artean. Oina, kasu, unkitu gabe, eta biziki untsa begiatu beharko dia panelak. Jakiteko, nor pasa behar den. Bakizue, ez da biziki egeta. Nik denbora eman dut ulertzeko. Gorria eta magasuriekin, ez zitzela pasatu. Je n'oublie pas le bordel.